Ez dakigu geure urrengo protagonista basaurin erroldatuta egongo den, baina aspaldi bizilagun berria dute herrian. Gorka jabeak asko estimatzen duaren konpainia eta basauritik paseoan ateratzea gustatzen zaio. Ze animalia den jakin nahi duzu, adi urrengo bideoari, Iker haren arrastoari zegik aritu da eta. Ikusi duzu noiz bait? Ez dut inoiz ikusi. Handik. Pasatzen autobuseko paradat. Ez, nik ez dut inoiz ikusi. Hemen basaurin? Bai. Orain dela aste bat. Arraroa. Nor da ari garen susmatzen duzue, nor da Basauriko kaleetan gor eta bera da bilen hiritar xelebrea. Ea Gorka, aurkeztu bihazu, nor dugu asto hauxe? Lagune, gertu da. Nolabait kasualitatez iristen da gertu zure gana eta zuki esan zenuen hausen diretzako, ez? Bai, ni biltakoa naz, baino saldiekin, eta muntan egiten ditut saldiak, baino izan da nire lehenengo esperientzia asto batekin, eta ederto, Eta azken asteetan nahiko estampa ohikoa bilakatu da, ez? Basauriko kaleetatik, zu gerturen gainean, ibiltzen ikustea, ezta? Badirudi baietz, niretzako ez da hain berezia, ez da hain arraroa. Beste bidei lagun bat ere badaramazu, ez? Kasu hortan, hortxe daukagun ane, ez da? Bai, ane gurutxe, bai, hortxe da, bilano bat. Lagunak dira, ez? Haiek printzipioz erlaziona egin dute elkarren artean, ez da? Bai, eta ane zaindu egiten du gertu, eta ies egiten badu be, egiten dio olako oztopo, neuke harrapatzeko eta saunka eta... Gorka, eta nolako erreakzioak aurkitzen dituzu basauriterrengan? Gutxienezkoa dira, ez dakit, kritika negatibon bat egiten dutena. Maltratua eta eutxizu astoa etxean eta... Orokorrean edo zelan irribarrez ikusi dugu, ez? Basauriko jendea begira. ¿Cuántas veces montado yo con el bus? Sí, mira, hortxe da. Begira, hori da, ez? Hortxe da, holakoa dire gehienezkoak. Zeratzen naz, espaloitik ibiltzen, eta mantxo, eta oinezkoi errespetu guztiarekin, huts bat legalki, hutsune handi bat. Bai, ez dago tipifikaturik, ez? Asto batekin, espaloitik, errepidetik ibili behar den, adibidez udaltzengoak zerbait esan dizu noiz bait? Segatik ikusten dudan, astoa lotuta, zuaitzen baten, edo baranda baten, eta aske ez dut utxiko. Hori da, ez da? Hori da nire azalpena. Printzipioz bera aparkatzeko arazorik ere ez daukazu, ez? Gerturekin ez da gotarik ordaindu behar, hortxe, bizikletatu ailitzen, ez? Bai, gertu oso formala da. Ikusten duzu, gertutik gertura joateko animalia dugu gertu, asto maitakorra da eta alaitasuna edatzen du pasatzen den tokiorotan. Basauritik Iker Zabala, Euskal Herria zuzenean.